Kontratazioan Maiko idazkariak eta kontu hartzaileak ustelkeriaren aurkako bulegora eraman dute Belateko tunelen esleipena. Sarrigurengo kabarzeno eraikinak 140 aurreztuko du energia konsumoa eta 120 tona CO2 isurtzea saihestuko du eguzki instalaziori esker. 35 ikastetxetako 1500 ikasle baino gehiago bildu dira Alozeko urtegian belaren kirola sustatzeko. Nafarroko lehendakariak waterpolo Iruña zoriondu du ohorezko mailara igo dela eta bereziki hunkitu eta harro agertu da emakumezkoen talde Nafarraren lorpenagatik. Duguna arduratuko da datozen Sanferminetako txupinazoa botatzea herritarren 129%-ren babesa lortuta. Gazteluko plazan 12 kontzertu eginen dira Sanferminetan bertzea bertze izaro, zetak eta eldrogaz arituko dira eta tokiko musikaren ahalduntzea eta gaurkotasuna ardatz hartuko dira. Javier Poveda artista iruindarrak aritzaren tinkotasuna eta bertikaltasuna eramanen ditu Ciudadelako labera, argilunen, kolorearen eta iluntasunaren arteko joko batean. Tomas Sobrino Abansek mistoen eraikinean aurkeztu ditu bere oliozko paisai naturalak geratzen zaizkiun zuhaitzak erakusketan. Belateko tunelak bikoizteko kontratazio mailan parte hartu zuten idazkariak eta kontu hartzaile delegatuak salaketa bana aurkeztu duten Nafarroko jardunbide egokien eta ustelkeriaren aurkako bulegoan. Foru Gobernuko Lurralde Koexiorako departamentuan egin den esleipen prozesuari dagokionez. Organoak baieztatu du gertatutakoa ikertzen ari dela eta obren kontratazio mailarekin lotutako hainbat agiri eskatu dizkio sailari. Salatzaileek kontratazio prozesoren deuseztapena eskatzen dute. Bitxiena da UPN izan dela salaketa publiko egin duena. Alderdi regionalistak esleipen prozesuan irregulartasunak egon direla salatu du azken hilabetetan eta barne espedienteak eskuratu ditu. Atzo ziurtatu zuen balizko neurri judizialak aztertzen ari direla, baina oraingoz ez dutela erabaki auzitegietara joko duten ala ez. Kontratazio mailan sortutako desadostasunetan du jatorri polemikak. 8 kidetatik 3 kontu hartzaile eta 2 abokatu boto partikularrak eman zituzten. Proposamen irabazleari eman zaion prozesua eta puntuazio teknikoa zalantzan jarriz, ez zegoelako behar bezala arrazoitua. Hala ere gobernuak alegatu du desadostasunak ohikoak direla horrelako organoetan eta aldeak alde esku hartze bidez jarritako eragozpenak ez direla etengarriak. Esleipena beraz gardena izan da eta legezko baldintza guztiak betetzen ditu, Foru Gobernuaren iritziz. Kontuen ganbarako obrak kontratatzeko prozesu ere berrekusiko du. UPN izan da hain zuzen ere salaketa publiko egin duena auzitara jotzeko atea zabalik utzita. Irujo Industriako eta Transizio Ekologiko eta Digitalerako Kontseilariak berretxe egin du Nafarroko Gobernuak transizio energetikoarekin eta deskarbonizazio prozesuarekin duen konpromiso estrategikoa. Kabarzeno eraikinean, Sarrigurengo izen bereko kalean dagoen autokonsumoko planta fotovoltaikora eginiko bizitan. Izan ere, 250 kilovatioko potentzia du instalatuta eta urtean, 283 megavatioko sortzeko almena du, hau da, 80 etxe bizitzaren batez besteko konsumoa. Eraikin horretan guztira 786 panel daude eraikinaren bi estalketan zehar linean banatuta eta ondorioz, gaur egun Nafarroko gobernuaren jabetzako administrazio eraikin batean zerbitzuan dagoen instalazio fotovoltaiko handienetako bada, bai potentziari dagokionez, bai okupatutako azalerari dagokionez. Nasubintzak sustatu du proiektori industria eta transizio ekologiko eta digitaleko departamentoren bitartez. Guztira 263.289 euroko inbertsio eginda eta 28.109 euroko diru laguntza eman zion Nafarroko gobernuko aurreko S3 industria energia eta proiektu estrategikoen zuzendaritza nagusiak. Belako eskola kanpainaren 31. edizioa heldu den astean bukatuko da. Nafarroko 35 ikastetxetako 1.387 ikaslek eta 107 irakaslek parte hartuta.
Jarduera honen helburua kirolau sustatzea da, aldi berean, bizi ohitura osasungarrien sustapena, autonomia personalaren eta laguntasunaren garapena eta ingurumenarekiko errespetua sustatzen dituena. Kampainan, Nafarroko 35 ikastetxetatik etorritako 1387 ikasle eta irakasle parte hartu dute. Martxoaren 18an hasi zen eta ekainaren 21an amaituko da. Programa astelenetik ortziralera garatzen da 12 txandatan eta batez beste 100 ikasle ditu txanda bakoitzean. Lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako eta DBH-ko lehen eta 2. mailako ikaslei eta desgaitasun fisikoa, psikikoa eta sensoriala duten personen zentroi zuzenduta dago. Programak bela ikastaro bat kombinatzen du itsasontzi kolektiboan monitorearekin eta banakako eta iruko ontzietan nabigatzen duena eta isialdiko eta gaueko jardueren programa osagarri bat. Nafarroko lehendakariak Iruña 9802 emakumezkon waterpolo taldea hartu du Nafarroko jauregiko tronu aretoan, ohorezko mailara, kirol modalitate hortako maila gorenera igo berri dela eta. Txibitek jokalariak zoriondu ditu eta bereziki unkituta eta harro agertu da Nafarroko goi mailako kirolean emakumeak izatiagatik. Arrakasta kolektiboa izan da bai eta berdintasunean erreala eta eraginkorra lortzeko beharrezko urrats ere adierazi du. Emakumezko waterpolo Iruña 9802 taldeak ohorezko mailara Espainiako emakumezko waterpoloaren maila gorenera igotzea lortu zuen pasaden ekainaren batan Nafarroko Unibertsitate Publikoko igerilekuan egindako partida batean. Non horta Axeliako Kataluniarrei 18-9 irabazi zieten kanporaketa irabaziz. 2002an sortu zen eta Nafarroko Unibertsitate Publikoei lotuta dago Iruña, 9802 taldeak, 2010-2011 denboraldian lortu zuen ohorezko mailara igotzea. Hainbat denboralditan behera eta gora egin ondoren, 2016an amaituko litzateke emakumezko waterpolo elitean izango duen parte hartzea. 2024 arte maila gorenera itzultzea lortu duten arte. Duguna Iruñako dantzariak izango da 2024ko San Ferminei hasiera emango dien txupinazoa botatzeko enkargua. Dantza taldea izan da herritarren babes handiena jaso duen hautagaitza. 10.149 bototatik 3.971 boto jaso baititu eta parte hartze handiena izan duen bigarren urtea izan da. Gainera 2024 duguna hontan 75 urte betetzen ditu. Asirun Iruñako alkateak emandu prozesu parte hartzailearen emaitzen berri eta aritzi bainez Luzarreta dugunako zuzendaria eta Angel Arana segin taldeko presidentere bertan izan dira. Duguna taldeko irukidek gehienez ere txupinazoren metxa piztuko dute guztailaren 6an taldea osatzen duten 150 bazkiden eta jardunean dauden 50 dantzari baino gehiagoren izenean. Maiatzaren 6an hasi zen parte hartze prozesu hasi eta bi hilabetera Sanferminetako mai orokorrerako hautagaitzak aurkezteko epea ireki zenean. Guztira 10.149 boto jaso dira edizio hontan gehienak online. Emaitzen arabera, duguna Iruñako dantzariak hautesle 129ren babesa dute, baina Iruñako San Juan de Diosko ospitaletik 134 akotxa maika. Oso urrun, aldea handiagoa izan da beste hiru hautagaiekiko, hala, fraile anaiak gaiteroek 1.141 boto lortu dituzte 111 akotxa gaita irua. Amodisna, Nafarroko desgaitasuna duten emakumen elkartea, 784, hau da 7.81. Eta Nafarroko Euskal Pilota Federazioak 787, 7.74. Dagoeneko prest dago 2024ko Sanferminetako kontzertuen programazioa Gazteluko plazarako eta Konpainia plazarako, 28 proposamen guztira tokiko talentuaren aldeko apustu argiarekin eta askotariko artista eta estilekin, jaietako arratsaldeak eta gauak animatzeko. Programazioa aurkeztu dute Maider Beloki Kultur Jaiet Hezkuntza eta Kirol Zinegozio Ordezkariak eta Inigo Gomez Alorreko zuzendariak. Bi dira programaren gakoak tokiko eszenaren ahalduntzea eta gaurkotasuna. Izaro, Zetak, El Drogas eta Gorka Urbizu bertzea bertze beren musika generoetako aurpegi ezagunetako batzuk dira. Mugaz gaindi eta hemen edukiera handiko kontzertu birak egin izan dituztenak eta tokiko
eta estatu mailako prentsan presentzia dutenak. Gaurkotasunari dagokionez, Gazteluko plazako 12 proposamenetatik 11 abesti edo disko berriak kaleratu dituzte azken 8 hilabeteotan, eta hoietatik 5 abesti berri horiek lehen aldiz Iruñan aurkeztuko dituzte. Gazteluko plaza erreferentziazko agertokia da Sanfermietan eta bertako programazio uztailaren 6an larumatarekin irekiko du Izarok, jende ororendako proposamen batekin eta bere udako biran Iruñan geldialdi bat eginez. Sanfermin egunean uztailaren 7an igandearekin gazteek Chill Mafia taldeaz gozatzeko aukera izanen dute, zeinak hainbat singela aurkeztuko baititu aurrikusita dagoen disko berria argitaratu aurretik. Uztailaren 8ko asteleheneko protagonista Zetak izanen da, Pello Repara zerbitzuko musikari, kompositore eta ekoizleren disziplina anitzeko proiektuan. Uztailaren 9an asteartearekin Gorka Urbizuren txanda izanen da eta Gazteluko plazara aurten argitaratutako azken diskoarekin eta Betexkin egindako azken biran Nafarroa Arena bitan bete ondoren helduko da. Uztailaren 10an asteazkenarekin taula gainera igoko da Enrique Villarreal el drogas artista nafar mitikoa, belaunaldi askoren soinu bandaren egilea eta egun musika estenaren gorenean jarraitzen duena. Uztailaren 11an hortzegunarekin itzordu bikoitza izanen da berriz ere La Casa Azul eta Marusak taldekin. Uztailaren 12an ostiralarekin plaza pop komertzialez eta irrati formulaz beteko da Belen Aguileraren eskutik. Uztailaren 13an larumatarekin plazako azken bi kontzertuak eginen dira, La Ninjas de Corro de Foyoneren eskutik. Eroritako zuhaitza berriro altxatzean bizitzaz argiz eta handitasunez hornitzea Javier Poveda artista iruindarraren lau forma erakusketak kontzeptu hoiekin guztiekin jokatzen du Ciudadelako labea gisako espazio batean, non argiak funtsezko zeregina bai ditu. Egileak berak Inigo Gomez, Egiluz, Kultur, Jai, Hezkuntza eta Kirol alorreko zuzendariarekin batera, aurkeztu du erakusketa eta ekainaren 30 arte egonen da ikusgai. Lau forma erakusketan Povedak industria prozesu batean soberan zeuden zerratutako aritz enborrak erabiltzen ditu. Artista berak azaldu duenez haien gogortasunagatik zerrak zauritu egin izan zituen moztutako zuhaitzen erdiko eranztunak dira. Pilatuta, urtetan, egurats zabalean piezak hoiek aldatu, evoluzionatu eta zartu egin dira, eta jatorrizkoarekin zerikusi gutxi edo batez ere ez duen itxura hartu dute. Iruñako artista honen apustua da berriz ere bizi ematea. Eta horretarako funtsezkoa da jatorrizko posiziora itzultzea, bertikalki jarrita dauden piezek Ciudadelako labea bestelako espazio bihurtzen dute, non enborroiei protagonismo ematen dieten forma, kolore, itzal eta argien arteko joko bat sortzen baita. Javier Poveda artistak urteak dara matzazurak elementu artistiko gisa dituen aukerak aztertzen eta esperimentatzen, Iruñako arte eskolan ikasi eta musika tresnak zahar berritzen buru belarri aritu ondoren, eskulturaren munduan murgildu zen bete-betean. Geratzen zaizkiun zuhaitzak da erakusketaren izenburua eta Tomas Sobrino margolari nafarrak aurkeztu du Ciudadelako mistoen eraikineko beko solairuan. Bere baztan maitearen paisaietan barnako olio pinturazko ibilbidean urteko hainbat urtarotan eta itsasoan zein ibaian barna ohikoak direnak bere lanetan. Paisaia margolari eta bidasoko eskolako kide gisa erakusketa hainbat serieko osatzen dute udaberria, udazkena eta negua serietan ageri da urtaroen kromatismoa eta lau urtaroak hoien osagarri da. Urtearen joanen paisai bera aldatzen doan proposamena. Marroiak, gorri horiak, berdeak, urdinak, bioletak eta zuriak urtaro bakoitzaren joana erakusten duten hainbat sortatan ageri dira misian. Bere paisaietan, ikuslearen dako opari diren, zuhaizti eta mendiak, mendimagal eta bideak dira, begiradaren eta koloren bitartekari. Inigo Gomez, Kultur Jai, Hezkuntza eta Kirol zuzendariak eta Tomas Sobrino Abanseka aurkeztu dute ekainaren 30 arte ikusten alko den erakusketa hori. Ciudadelako erakusketa aretoak asteartetik larun batera 11 aterritatik ordu bat aterritara eta arratsaldeko 6etatik 8 aterritara irekitzen dira. Eta igande eta jai honetan goizetan bakarrik 11 aterritatik ordu bat aterritara.